Kaixo guztioi, eguneko titularrekin abiatuko gara beste behin ere, EAJak HT-ari buruzko erdibideko zuzenketa bat adostu du. Larun batean onartuko dute EAJaren txosten ekonomikoa Donostiako Altano 3. frontoian jeltzalek egingo duten 9. batzar nagusian eta Euskal Autonomia Erkidegoan abiadura handiko trenaren lanak amaitzea eta Ezkio eta Gasteiz artean Nafarroarekin lotzeko behin betiko irtenbidea hartzea eskatuko du. Kaleak hartu dituzte gaur ere Euskal Autonomia Erkidegoko eskola publikoetako irakasleek. Atzo bezala, grebaren oihartzuna zabala izan dela esan dute sindikatuek. Haien esanetan 75%ek egin dute greba. Nafarroan 2025-2026 ikasturteko aurrematrikulazioaren inguruko datuak eman ditu Nafarroko Gobernuko Hezkuntza Departamentuak. Datu horien arabera 9,9,9 D eredua aukeratu dute eta 17,2 A eredua. Gasteizen adin txikiko bati eginiko sexu erasoa ikertzen ari dira. 35 urteko gizonezko bat ikertzen ari da ertzaintza alabari sexu erasoak egitea egotzita. Iñaki Iurrebasoren tesian bildutako euskararen egoera ulertzeko gakoak modu divulgatiboan ezagutarazteko 11 bideo laburreko sorta aurkeztu dute UEMak eta 11 telebistak. Ikusi. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan aktualitate solasaldean euskararen inguruan arituko gara hizketan. Euskal hizkuntzaren egungo egoeraz, ahultasun eta indargunez eta biziraupenari buruz arituko gara besteak beste. Horretarako, Platon daukagu gurekin, Iñaki Iurrebaso, soziolinguista eta UEMako ikerlaria. Zeina 2023an tesia argitaratu zuen, euskararen egoeraren diagnostikoa egiten lagunduko diguten gakoak azalduz. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Arratsaldeon. Lehenbezik konta iguzu gainetik zertan datzan zure tesiaren gaia gako berrien bila izenpean argitaratu zenuena? Bueno, pixka bat saiatu naiz, lehenengo ikusten ze alderdi diran funtsezkoak hizkuntza gutxitu baten egoera zein den jakiteko, hizkuntza bat osasuntsu edo ezain osasuntsu dagoen jakiteko, hori pixka bat nazioarteko soziolinguistikak zer dion horri buruz. Ondoren ikertu dut, gai hori buruz nola bildu izan den informazioa inkesta, zensu eta horrelakoen bidez, demolinguistikaren bidez, bai gurean eta bai kanpoan. Eta ondoren ikusi dut, ze adierazle berri sortu daitezken hemen dagoen datu multzo handiarekin, zen datu asko ditugu, pixka bat egoerari buruzko argi gehiago emango diguten ze adierazle sortu zitezken, eta azkenik adierazle horiek sortuta datuz osatu ditut eta pixka bat lehenengo irakurketa bat edo plazaratuet. Zure lanean, aipatzen duzun kontzeptutakoa da hizkuntza gaitasunaren bueltan aritu zara esaterako, euskaldun asko ez omen da gai euskaraz, erdaraz, hau da gazteleraz edo frantsesez bezain trebe edo eroso mintzatzeko. Zer dela eta halako arrakala? Bueno, arrunta da, elebidunetan arrunta da nagusitasunezko hizkuntza bat edukitzea. Elebitasun egoera gehienetan arruntena da, hiztunak izatea, ni naiz A hizkuntzako hiztun osoa, hori izan dalako gehien erabili dudana, edo txikitan jaso nuena, edo gehien bat bizitzan gehien erabili dudana, eta beste hizkuntza ere badakit, baino batez ere naiz trebea batean. Hori da, elebitasunari buruz ikerketak, psikolinguistikatik eta esaten digutena. Eta orduan hemen ere hori gertatzen da. Eta orduan hemen elebidunak, euskaldunak 30% inguru baldin bagera, Euskal Herri mailan, hoien artean gehiago dira erderaz errezago egiten dutenak eta gutxiago euskeraz errezago egiten dutenak. Guztira kontuan hartuta, euskeraz errezago egiten dutenak dira 210.000 lagun inguru Euskal Herrian, 8% edo. Eta, zergatik gehiago diran erderaz errezago dakitenak, gero, behin da berriz atelako den ideia, minorizazio maila handia pairatzen dugu, minorizazio larria, eta orduan testu inguruak
orokorrean, ez toki guztietan, ez herri guztietan, baina bai jende gehiena bizien herrietan, testu inguruak asko bultzatzen du erderaz trebatzen. Erderaz nahita ez, erdera nahita ez, erabili behar izaten duzu egoera askotan, eta horrek askotan eramaten du gure Espainetan trebeago izatea alde erdalduna, alde euskalduna baino. 8% esan dezunean, elebidune guztien 8% edo euskal biztanleen? Bai, herritar guztien artean 8%, bai. Alare, azaltzen duzu zure lanean, dagoen gaitasunerako erabilera esanguratsua dela, naiz eta baitara aipatzen den Euskal Herrian ematen den 8 elkarrizketetatik bakarra egiten dela euskaraz. Bai, hori da kopurua, hori da gutxi gora bera, bi kopuru esanguratsu, bat hori, kale neurketek eta datu hori ematen digute, ezta? Neurketak egiten dianean ez jendeari galdetuta zuk ze hizkuntza egiten dezun, ez inkesta batean edo, baizik eta neurtuta, kalean jarri eta berze hizkuntza erabiltzen den, hori da kopurua, 8tik bat da euskeraz egiten dena, eta orain arte, kopuru hori ez da oso handia, 7 erderaz, bat euskeraz, proportzioa ez da oso handia, eta orain arte hor jarri izan da asko azpimarra, hor rote genuen utxunea, hor geundela bereziki ahul, euskeraz dakitenak 130 izan eta erabilera maila hortan egonda, hori pentsatu izan dugu askotan. Baina datuak gehiago xehetuta, ateratzen zaiguna da, euskaldunak eguneroko egoera askotan erderaz egin beharra daukagula nahita ez, gure mintzakideak erdaldunak direnean, hau da, ni euskalduna izan, baina bikotekidea erdalduna banu, berarekin erderaz imerko nuke, ez nuke beste aukerarik ez da. Orduan, euskaldunen jardunaren parte handi bat erderaz da nahita ez. Aurrez aurreko harremanetan, harremanen erena inguru erdaldunekin daukagulako. Eta gero beste maila bateko erabilera, erabilera pasiboa, komunikabideetan adibidez, telebista eta barrak, hortan dagoen desoreka ainda handia erderaren alde, baita ere erabilera praktikan erderara lerratzen dela. Orduan, lehenengo daukagu hori, euskaldunen jardunaren parte handi bat derrigor erderaz dela. Eta bigarrenik, dagoen erabilera handia den edo txikia den baloratzeko harremanetan jarri behar da lehenago esandakoarekin. Hau da, euskaldun gehiago baldin badira erderaz errezago egiten dutenak euskeraz baino, ikus dezagun galdera hau da. Euskaldunek egiten dute euskeraz, eroso zaiena baino gehiago edo eroso zaiena baino gutxiago, hori izan beharko luke galdera. Eta erantzuna, zalantzari gabe da, eroso zaiguna baino gehiago egiten dugula euskeraz. Hau da, zakit, bai. Gaur egun, euskeraz errezago egiten duen euskaldunak, inkestetako datuek eta esaten duten ez bintzat, euskeraz errezago egiten duen euskaldunak gehienetan euskeraz egiten du. Denetik dago, datu hauekin ari geranean, ari gera beti ikuspegi oso orokorrak ematen. Beti daude salbuespenak, beti dago denetik. Baina gaur egun euskeraz errezago egiten duen euskaldunaren parte handinak aldunetan euskeraz egiten du. Mintzakide euskalduna duenean, euskerara jotzen du. Eta aldiz, erderaz errezago egiten duen euskaldunak, horrek ere gehiago jotzen du errezago zaion hizkuntzara, erderara jotzen du gehiago, baina horien hiztun horien sail garrantzitsu batek ahalegina egiten du eta batzutan euskarara jotzen du. Denak ezautzen ditugu, ez? Erderaz errezago egin arren, batzuk, ez dakit, militanteenak, hala ere jotazu euskeraz, aitzen direnak, holako batzuk denak ezautzen ditugu. Eta horiek dira gutxi batzuk, segurazki, ez? Baina adibidez oso orokortua dago, erderaz errezago egin arren, seme-alabi behintzat euskeraz egitea. Hori gure gizartean oso orokortua dago, eta askotan igual ez diogu duen garrantzia ematen, eta hori berez oso garrantzitsua da, eta ez da arrunta. Ez da arrunta jendeak hartzea horrelako gain zama, ez? Nik errezago hizkuntza honetan egiten dut, baina beste hau erabiliko dut. Hori da gure egoeraren ezaugarri positibo bat. Eta bai, orduan, dagoen gaitasunerako, dagoen erabilera maila ona da. Hala ere, euskararekiko atxikimendua altua dela islatzen dute zuk jasotako datuek euskal gizartean, baina hori ez omen da nahikoa hizkuntzaren biziraupenerako. Zein beste alderdirekin uztartu beharko litzateke atxikimendu hori biziraupen horretan bultzada temateko?
Atxikimendua funtsezkoa da, gu gauden hizkuntzak duen minorizazio mailan ezinbesteko osagaia da, eta azkeneko 60 urteetan alderdi askotan aurreratu da, hori izan da asko horregatik. Gure herriak izan dulako bizi nahi bat edo aurrera jarraitu nahi bat oso indartsua. Eta hori da daukagun seguraski alderdirik onena. Baina hortaz gai politikak behar dira. Azkenean klabe bat oso garrantzitsua da, beharrezkoak ez diren hizkuntzak ez dute aurrera egiten. Eta beharrezkoa izan daiteke, edo ez dakit, legalki horrela delako, gaurko egoeran, Espainian, Estatu Espainiarrean bizi geran euskaldunok derrigor daukagu gaztelaria jakin beharra, legeak horrela agintzen du, euskeraz jakin beharrik ez dago. Orduan derrigortasun hori izan daiteke legala, edo izan daiteke bizitzan aurrera egiteko, lan bat lortzeko edo bizilagunekin komunikatzeko. Beharrezkoa ez den hizkuntzak ez du aurrera egiten. Aipatzen ari ginen orain nolabait islatzen ari ginen euskararen galera prozesua azkeneko hitz hauetan. Eta beste hainbat gako aipatzen dituzu zure tesian, hala nola botere egiturek daukaten jarrera hizkuntzarekiko edota dauden inertziak hori pixkat jorratzen hasi gara orain inguru erdaldunetan erdarara hitz egitera bultatzen gaituztela inguru horiek adibidez. Zakit hori pixka gehiago garatu dezakezun? Galdetzen baiogu gure buruari zergatik prozesu horiek, zergatik da indartsuagoa erdalduntzea, euskalduntzea baino, funtsean daude bi motatako arrazoiak. Bat da arrazoi soziolinguistiko, demolinguistiko hutsak, hau da, balen jarri dugun adibidea, zu jaiotzera etxe euskaldun batean, baino herri edo hiri erdaldun batean. Orduan naiz eta etxean euskera jaso, oso txikia zeranetik, ari zera erdera jasotzen etengabe. Bai kalean, bai eskolan, bai komunikabidetan, eta ordu normalean ingurune oso erdaldun horietako aurrak, eta herritar gehienak horrelako inguruetan bizi dira, hori ezin dugu ahaztu, oso txikiak direnean, eta ez dakit zehazki esaten, baina 10 urte dituztenerako edo, oso barneratu da daukate erdara, eta kasu askotan erdera gehiago erabiltzen dute, lagun artean behintzat, euskera baino, eta errezago ere erderaz egiten dute. Ez da orduan, lehenengoa da hori, testu inguru demolinguistikoa hain denean erderaren aldekoa, normala da izatea olako prozesuak indartsuagoak. Eta gero dago, bigarren arrazoi mota, dala botere egiturak. Hori horrela izanik, gainera, gertatzen dena da, botere egitura nagusiek gehiago bultzatzen dutela erdalduntzaren alde, euskalduntzaren alde baino. Hori, telebista batean gaude orain, telebisten panorama ikusten badegu, zenbait kate ditugun erderaz lan egiten dutenak, eskaintza hori guri helarazten digutenak, eta zenbait ditugun euskeraz, desobreka ikaragarria da, ez da. Baina hori da adibide huts bat, berdin lan munduan, joan zaitez lana bilatzera, administrazioan adibidez, gaztelania jakin gabe egoaldean ezin da lanik egin. Gero badirudi euskera dela eskatzen dena, baina eskatzen dira, gaztelania beti da ezinbestekoa. Gero batzutan euskera ere eskatzen da, beste batzutan ez. Orduan, gaztelaniaren aldeko bulkada hori oso indartsua da. Zer egin dezakegu euskaldun orok, bai individualki eta bai euskal gizartearen parte izanik, gure hizkuntzaren biziraupenari eutsi, baino ez biziraupenari eutsi bakarrik. Aipatu dugun bezala, olatu berri horrekin, ez dakit, nola, esan euskara osasuntxuago egon dadin. Bueno, zuk esan dezun bezala, ez da, badago hor parte bat norbanako euskaldun oi dagokiguna, eta beste bat maila orokorrago batean, guztietan nik uste dut badala klabe bat, gako nagusi bada euskara lehentasunetara ekartzea, hau da, pertsona bakoitzak edo talde bakoitzak normalean helburu bat baino gehiago edukitzen ditu, eta helburu horiek edukitzen dute nolabaiteko jerarkia bat, ezta? Zein da niretzat, benetan importantea zer da niretzat bizitzan. Lehentasun horietan euskara jerarkian igotzea lortu beharko genuke, bai maila personalean eta bai maila kolektiboan,
eta garrantzi eman gure portaeretan da gure autuetan euskararen gaiari. Euskara gehiago eginez, eta gure kontsumo aukeretan da gure erabaki guztietan euskararen alderdia kontuan hartuz. Eta administrazioak eta erakunde publikoak eta alderdi politikoak eta sindikatuak eta denak berdintxu norabide hortan. Euskararena ezin du izan 10. gaia lehentasunetan, ze horrela baldin bada atzeratziko hasiko gera. Jarri behar dugu ikuspegi erdigunera ekarri eta irudikatu ze Euskal Herri behar dugun, euskerak bizirik jarrai dezan ze Euskal Herri behar dugun eta ze politika bideratu behar ditugun hortara eta norabide hortan lanean gogorraritu. Galdera eta ideia hauek mahai gainean jarrita, amaituko dugu gaurko elkarrizketa. Iñaki Urrebaso, mila esker etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Euskararen egoerak hobera egin du Araban azken urteotan, euskalduntze prozesu horretan euskaltegien papera ezinbestekoa izan da, esaterako Gasteizko IKA euskaltegiarena. Euskararen egoerak hobera egin du Araban azken urteetan. Hala adierazi zuen 2021an kaleratutako inkesta soziolinguistikoak. Naiz eta Euskal Autonomia Erkidegoko gainerako lurraldeekin konparatuta alde handiak dauden, 2021 urtean Arabako biztanleriaren laurdena zen euskalduna. Euskalduntze prozesu horretan euskaltegien papera ezinbestekoa izan da. Esaterako Gasteizko IKA euskaltegiarena. Egun, 3 egoitza ditu hirian eta 1400 ikasle baino gehiago. Horre bereizi behar dira behar bada gaitasunari buruzko datuak eta erabilerari buruzko datuak, ez? Azkenak dauzkagun datuak 2021ekoak dira, orduan egintzen azkenengo inkesta soziolinguistikoa, eta hala gaitasunari, nola erabilerari buruzko datuak ezin esan txarrak direnik, ez? Behar bada ordea, deigarriena ez da momentuko argazkia, baizik eta datu horiek izan duten bilakaera, ez da? Bilakaerari buruzko datuak aztertzen baditugu, bai Araban eta bai Gasteizen sekulako evoluzioa ari da gertatzen eta igoera oso progresiboa eta jauzi kualitatiboak ematen ari gara bai Araban eta bai Gasteizen euskararen gaitasunari eta erabilerari dagokionez. Hain zuzen ere, lehen aipatu dugun evoluzio horrekin lotuta, datuek diote azken 30 urteetan hirukoiztu egin direla bai gaitasunari buruzko datuak eta baita erabilerari buruzkoak ere, eta alde horretatik oso baikor egoteko motiboak daude, ezta? Nik uste dute gizartean gertatzen ari den aldaketa hau edo euskararen erabilera eta gaitasunaren gora egite honek, azkenean ikasleengan horri ere nabaritzen da, ez? Dinot, azkenean haietzat naturalagoa delako euskara ikastea, ez? Entzuten dutelako, ikusten dutelako presentzia handiago dagoela, orduan haientzat naturaltasun handiago sartzen dute, ez? Eta bai, klaseetan nabaritzen da, bai. Teknika asko existitzen dira, ez? Eta guztiak bere alde onak izango ditu, ez? Baina gure kasuan guk sinesten dugu metodologia komunikatiboan. Metodologia komunikatiboa da hain zuzen ikasleek hizkuntza bere egitea, baina ez bere bakarrik eduki gramatikalak baizik eta haiek euren bizitzetan erabiltzen dituzten kontzeptu guzti horiek haien nolabaiteko haien lexikoa edo haien hizkuntza erabiltzea eta hori plazaratu eta erabiltzea, ez? Hori da izango litzateke nolabaiteko metodologia komunikatiboa. Adibidez, iazko datuen arabera 1300 ikasle inguru izan genituen eta horten paretsuiko gara, ez? Ikasle mota edo, gehiengoak emakumezkoak izan diren, 70% emakumezkoa izan da, eta adin tartea, emakumeen tartean izan da 45-50 ingurukoa, eta besteen kasuan gazteagoak dira, ez? Euskaltegien papera sektore estrategikoa gara, ez? Helduen euskalduntzean. Alde horretatik askotan esan izan dugu euskaltegien helburua dela desagertzea, ez da? Noizbait iristea momentu bat, non gure beharrik, euskaltegien beharrik egongo ez den, ez?
Eta estrategikoa bada, ze imaginatu, gu Gasteizen gutxi gora ikasleen erdiak edo baldin baditugu, urtean 2-3 mila lagun euskalduntzen direla Gasteizen, ez? Alde horretatik ezinbesteko papera dugula esango genuke, ez da. Euskaraldia dela eta egia da guk eskoletan propio Euskaraldiak parte hartzen duten pertsonek sortzen duten prozedurak klasera ekartzeko ohitura daukagu, ekartzen dugu. Inmersio linguistikoa komentatu dugu lehen, ez da nik uste dut horrelako ekimenek beharrezko dauzkagula apur bat euskara hori eskolatik ateratzeko, ez? Eskolatik atera eta erabili ere, ez? Batzutan ere lotza edo beldur horiek edo muga horiek gainditzeko aitzakia izango litzateke ikasleentzat, azkenean ez, belarriprest ekimenak igual gure ikasle askok oraindik hau bizi izateko gaitasun hori ez daukate, eta baina prest izatea eta ja berez jasotzea eta naiz eta haiek beste hizkuntza baten erantzun, ez? Euskaraz jasotzeko aukera hori dagoela ere izateko, ez? Eta beldur hori kendu eta ikusteko gizartean bera bezalako jende asko dagoela, ez, nolabait, eta aukera hori, ez. Eta, guretzat ekimen hori oso garrantzitsua da, hain zuzen eri komentatu izan dugunagatik, ez, euskara plazaratzea delako gure ustez gakoa, euskalduntze prozesu horretan. Epe ertainera eta luzera hainbat helburu, hainbat erronka ditugu, batzuk igual geureak izan daitezke, baina gehienak nagusiak instituzioekin eskuz esku lortu beharrekoak ere badira, ezta. Esate baterako hemen Gasteizen oraindik ere euskarari presentzia gehiago ematea eta euskara nolabait erdigunean jartzea bada erronketako bat, ez. Maila globalagoan begiratuta, igual gobernuarekin edo Eusko Jaurlaritzarekin dagoeneko ari gara pauso batzuk ematen doakotasunean. Doakotasunea guk benetako doakotasun deitzen diogun horretan. Hau da, ikasleak edo zein tokitan jaio dela ere ezer aurreratu beharriz izatea ikasteagatik. Karo, utzean hitzak erabiltzea jakinda diglosia gora batean bizi garela zaila litzateke, ez, badakigu diglosia batek zer ekartzen duen. Baina sinez pentsatzen dugu, behintzat esparru pertsonalean, nik behintzat nire kasuan utzean ez, baina familia inguruko gaztelea hitz egitelako, baina aukera asko eta asko daudela, ez. Gero, beste esparru pertsonaletik haratago doazen kontuak, baldin eta gure eskubide, hizkuntza eskubideak bermatzen baldin badira, geroz eta errazagoa izango dela pentsatu nahi dugu, ez. Eta utz horretan, euskara utzean bizitze horretan prozesu hori pentsatu dugu egunen batean, lortuko dugula. Baina bitartean, pentsatzen dugu belarriprest bezalako irudia ere oso garrantzitsua dela, ez? Gaur egun, bintzat, zuk nahi baldin baduzu administrazioan beharrezkoa zen eukan, ez? Jasotzea euskaraz, ez? Baina bintzat belarriprest egoera sentitzea, ez? Pauso bat izatea, eta apurka belarriprestetik hau bizia izatera, ez? Apurka lortzea da helburua, ez? Eta horretarako legin handiak egin behar dira. Ez dugu uste egun batetik besterako zerbait izango denik, baina bintzat hori sinetzen dugu. Uste dugu euskararen presentzia handiagotze horretan Nagorek esaten zuen bezala tarteko pauso horietako bat izan daitekeela elkarrizketa elebidunak naturalizatzea, ez da, gaur egun kosta egiten da, ze joera naturala dugu besteak egiten duen horretara jotzeko, eta kosta egiten da mantentzea gaztelaniaz bata eta euskeraz bestea, naiz eta jakin besteak ulertzen didala, ez? Baina, nik uste dut pausoak eman ezkero eta instituzioen laguntzarekin ere, tarteko pauso horietan sartu daitekeela, ez? Nolabait elkarrizketa elebidunen figura hori, ez? Eta horiek normalizatu, naturalizatzeak lagunduko luke horrek ere poliki-poliki euskararen presentzia areagotzen eta euskara erdigunean jartzen.
75 adingabek harrera familia baten beharra dute Gipuzkoan, horietako 7 premia handia, hala jakinarazi du Gipuzkoako Foru Aldundiak. Adi. 75 adingabek familia harrera baten beharra dute Gipuzkoan. Horietako 7 premia handia dutela nabarmendu du Foru Aldundiak. Hori hala kanpaina bat abiarazi du Gipuzkoako familiak harrera familia bihurtzera animatzeko. Haur eta txiki hauek behar dutela familia bat, hartuko dituena, maitasuna emango diena eta bere ongizatean eragin zuzena izango duena. Harrera familiak haur eta nerabentzako babes neurri bat dira, egoera zaugarrietan dauden adingabei aldi baterako edo epe luzerako etxe bat eskaintzeko, eta harreraren helburua da haurraren garapen pertsonal, emozional, fisiko eta soziala bermatzea administrazioarekin lankidetzan. Kanpaina honen bidez Gipuzkoako familia gehiago animatu nahi dituzte pausoa ematera eta beren etxea behar dutenei eskaintzera. Izan familia hori 2, 3, 4 kide batekoa pausoa eman dezatela eta pertsona horiek, familia horiek pauso hori eman nahi badute, guk azpimarratu nahi dugu Gipuzkoako Foru Aldundiak bere babesa eta laguntza eskainiko diela familia hauei guztiei. Ainarak 10 urte daramatza harrera familia gisa, Anak 7. Eta ustet familia gehiago, heldu gehiago, unkitzetik aktibatzera bultzatu behar gala. Zatik, ni beti esateten bezala, nire harrera amatasunak bizitza aldatu baldin badit ere, gure harrera aurrak nire komunitate guztia aldatu du. Haur asko daude behar dutena gure laguntza eta behintzat deitzea, bildurrarekin apurtzea, deitzea eta jutea, entzutea zer den harrera familia eta gero aukera baldin badakazute sartzea proiektuan edo ez. Edozein familia animatu nahi dute, harrera familiei buruzko estereotipoak hautsi nahi dituzte. Beti ere egonkortasunaren, osasunaren, aldeko ingurunearen, empatiaren eta konpromisoaren baldintzak betetzen baditu. Edozein, pertsona edo familia izan daitekela harrera familia. Gakoa aurrei babesa, afektua eta etorkizunerako aukerak eskaintzea da, hori dela helburua eta garrantzitsuena. Guztira Gipuzkoan 848 adingabe daude tutoretzapean, eta horietatik 303 harrera familietan bizi dira dagoeneko. Aldundiaren familia harrerako programak 36 urte beteko ditu aurten eta harrera familia horietako bakoitza eskartu dute. Adur taldearen Sugar abestiarekin agurtuko gara gaurkoan, badakizua informazio gehiagorako gure sare sozialak edota webgunea dituzuela eskuragai. Ongi izan eta bihar arte. Esan baduzu ere, betirako da kaldera, esan zer datorren, gau aldazkena, bizi baduzu ere, betirako da